Egunon txintxirri ikastolako bigarren DBH eta hirugarren DBH-ko ikasle eta irakasle guztiari. Hemen, ni lehenengo aurkezpentxo bat egingo dutzuet, ni neu Edorta Unamunonaz, hemen Urdaibai Berzenterren teknikari, eta bueno, erakutsiko zuez, zein dan Urdaibai Berzenter da ni eskinatxu baten agertuko naz, ze neure arpeizia ikusi baino beto, hemengo gauzak ikusti izango da. Gaur goizien egingo dugun ariketatxu bet. Hementxe, ipiniko dut, itxera egiten dugun bitxartien, ondo, badaie. Bueno, hemen ikusten duzue, kosta itxeinako batzutan kargatzie, segundo bat, ondo, kargako deu, kargako deu. Bai, kargako deu, apurtxue batzutan goixetan lehenengo momentuen erabiltzen dugunean, hortxe biltzen da dieta, baina, bueno, oin, hemen ikusten duzue, eta hause da neuretzie, edo nik lan egiten duten lekue. Urdaibai Berzenterra, gainera badakitz, zuetariko batzuk, ez dakitan oke, baina zuetariko batzuk etorriko zariela datorren barikuen gu bizitatzera eta hemendik ikusten dizen gauzak ikustera. Esaten egona zena, gaur goizien egingo dugu holako zuzeneko bat batez be, erakusteko guk geur hemen dekogun proiektu bat, eta zuzenien zuen etxietatik bebe ikusi aldo zuena, eta batez be, arrantzaliaren proiektue. Eta esango duzue, eta zuek hortik nundik ikusten duzue, ez da? Komentako zuen, dekoguz kamera batzuk, prepareta, hemen padura inguruen, zuzeneko kamera batzuk, eta horrekaz guk, eitzen dugune da, inguruen bizidana ikusi eta ikesi horregaz bai. Eta hori momentuen nik, betxu, nau, nire horrelako kontrol sala baten, eta kontrol sala honetan nik eitzen dutena da zeuekaz kontakteu, eta mandoak hartze dutez gure kameranak eta erakutziko zuetaz, gure kameratatik ikusten dizen gauza guztizek zuzenien. Gauza batzuk grabeta bai, baina betxu, idea bat egin dizu. Hau da, hemen dekoten nire kontrol mandoa, ikusko zure. Hemen ikusten duzue, zuen txata, zuen behitu ontsenteratu naz, bigarren DBH-koak etorriko zariela, hemen beste pantalla baten zuzenekoa, eta hemen bebai beste pantalla baten mandoak, kamarienak hartzeko, eta zueri erakusteko hemendik ikusten da guztize. Horde, beraz, gaur, aurkezpentxue. Txaron, nire jau, apurbet. Aurkezpen enjotzuen, eta ni neu Edorta izango naz gaur goizien, zuek egongo dana. Barikuen, bigarren DBH-koagaz, egongo dire Jon eta Txepe. Ikusiko zuez, gida onak, eta gaur nigaz, hemen zuzenien, baina, holan, interneten bitxartez. Eta beste barik, hementxe, erakutziko zuetoen, batxigora bera, zelekutara etorriko zarien, hau da, Urdaibai Berzenterra guk hemen lan eitzen dugu, batez be, egaztizekaz, euren migrazioakaz, eta paduriegaz, eta behitxuzelako lekuen gau esan. Hori da, gure etzie, Urdaibai Berzenterra, eta ingurue erakutziko zue eta purtsu bat. Ikusiko zue, ni hasiko naz mugitzen kamera, eta hor, ardi batzuk badeko guz, ze horako padura handi betau, hemen inguruen, hortik, teleskopizoekin eta dauzen egaztizek eta animalizek ikusteko aukera izango dozue, eta hemen, fauna pilo bat bizi da. Urreratuko gara purtsu bat, baina gaur gauza berezi bedekogu. Dana ez dutzuet erakutziko gaur, ze barikuen ostantzian batzuk ez zozue ikusi izango. Eta ikusiko duzue, txatien bebai, beste jente bat bebai entera da, eta sartu da ikusten, zetan gabizen, baina jente oso jatorra izeten da normalien, beraz, behitu, hemen ikusten duzue, datorren hastien, datorren barikuen ikusiko duzuen paisaje. Baina, guk gaur gauzatxo bat egin dugu. Badekogu, eta esan dutzuet, olako proiektuet, arrantzaliegaz, eta badakizue jarraitzen hau zariela zuen ikasgelatatik, orduen, egingo dugune da, beste barik, arrantzalien zailera joan, kamarak aldatukotaz, ipiniko apurtxo sarrera moduen musika apur bategaz, musiketan dena deko, eta sartuko gara bete-betien arrantzalie aztertzen. Ordoie.
Eta, bueno, hemen, harinarin etor gara arrano arrantzalean abizara. Hau abizie da, kamaratik zuzenik jarraitzen dugun, eta, betxu, gero azalpenak emango dutzu ez, baina aprobetxa da egun ze, ontxe momentuen, altze da, landa, esango zuen gero segaitxi dakiten landa ditzen dela, eta mie, aunque zuek ni baino gehiago jakingo duzue, baina goazen urreratzera, oingo egunetan pasadana ikusteko eta esetzeko. Beitzu, hemen ikusten direz, arrano txiki barriziek. Ez esan politxek ez dizena, Beitzu, hurbiluko gara ikusten, bi dauz, eta ondinok hemen ikusten duzue gauzatxu bat. Arrano txitabi, bata janari eske, bestie etzund ikusten da, eta arrautza bat, ondino, urteteko arrano txita bat, urteten badeu. Dana salduko txuete, ze arrano honek nondik ekarri ziren zelan izan proiektue, baina oin aprobetxa ingo dugu apurtxu baten, ze zuzenien gauz ontxe, eta, bueno, kenduko naz ni erditxik, zen ez dela namene, honegaz nire arpizegaz baino, hobeto igual, guazen ikustera, baina gero ipingo naz barriro, Hemen ikusten dugu abizie, urrinduko naz, betxu, ikusten dugu hemen emie, landa, euren ama, eta ze landak itxeten, ze, fijetan basarie, landak hanka baten erastun edeko. Erastun laranja bat, eta erastun laranja horretan jartzen dugu T06. Oi, parkatu, T06, hau lienaz. T06, horrekin dakigu, hau dela, arrano txita honen, ama esango eike. Hementxe, kontuz ibiltzen da, txitak esapaltzeko, zezue pentseu, dekoi esan horrelako atzaparrakaz, zer pasauleizen, horrelako txita baten gainien jartzen batxuz, horrelako erpiek. Hortxe ikusten duzue, baina abizia atontzen, eta abizian txitak ibiltzen danien, kontuz sartu itxetxuz barrurantza, erpiek edo atzaskolak, txiterik, kalterik ezeiteko, Ointxe gauz, bueno, sartu gara, euren oien esango behinke. Eta hortxe ikusten dugu landa, movimentue kontuz eitzen, eta seguramente egongo da, ia arrak, roi izeneko arrak, jatekorik ekartzen dotzien, arrainen bat ekartzen dotzien. Guk igual zuzenien ez dugu ikusiko, baina nik erakutzeko zutaz zelan ekartzen dotzien, ze badeko guz hainbat bideo grabeta. Oin ikusten da ditu, leku eizten bosku amak, ditu zelako arrano eleganti ediren, hortxe abizia atontzen, oin atzi emondozku, hementxe ikusten duzue, abizie, gauzak esaten joateko, bueno, abizia hau, erakutziko zuet, ontxe etzungo da, eta jarriko da arranoan gainien babesten, ze euritanta batzute hasitxe dauz, eta klaro, ez da dena gure honek arranoak da, euren txitak bustitzi eze, asko sufritzen dabe, bustitzen direnien, asko sufritzen dabe, batezbe, eguzki haundizek emoten badotzie, hori horrentzako txarrena izango litzake. Orduan, hortxe biltzen da beti, bera izango da euren guardasora, eta oin entzuten duzue mikrofonotik zelan eurizaparra datxu bet, azidakun ontxe momentuen urdaibain, eta arranoak dauzen abizan. Gauza gehiago, etorri gara abizia ikusten, baina idea bat egiteko. Esango zuet nun dauen abizia hau. Denengo, saiatuko naz apurtzuet mikrofonoa bajatzen, ze nahiko altu dauela esango nuke. Oinu bala hobeto. Suposatzen dut lan hobeto entzuko dela. Zeostantzien neure agotza etapa betxe hostie inguren dauzen txorize, eta hemen ikusten duzu ez lan ilundu daben, eta nun dauen abizie, beitu, abizie dau. Horrelako poste baten, jarri gendun 2013an, oindala urte pilotxu bet, eta hortxe, eraiki gendun horrako plataforma bat, eta hori guztiaki, arranoari, euren abizie eraikitzeko. Gur lehenegotan palotxu batzuk eta jarri gendu zen, eta hori ikusteko, hemen ikusten dire, zelan brida batzukaz eta lotute dauzen, parrilla bat, soka bat,
hori dana erakuste duzku kamariek, hori dana guk jarritxe, hasieran, baina gero eurek arranoak egin gabena da, abizie eraikitzen joan urtetik urtera. Eta aurten lehenengoz sortu da bikote bat, Roi eta Landa, ontsa azalduko zuen zegaitzen hausen hemen, eta etorri direz Urdaibaiko leku zoragarri honetara, padura bertara, hemen ikusten da Urdaibaiko paduri ontxe Marie Berantza uste dut dagoela, zerue ilun, zaparra da turmoitzu, egizagazko egotako dagoela, zuzenien ikusteko aukerie, eta hemen fonduen, idea bat eiteko, zuek elorrizoko azarie, baina seguramente nonos etorritxen zauzi ona Urdaibaire, eta antxe fondoan ikusten den herrize mundeka. Gero, eskumatara laidako ondartzak eta dauz, horretan be, seguramente egongo zinen nonos. Eta amendik ikusten den paisaje guztize. Foru, barkatu, busturi, sukarri eta busturik oso asko, hemen hau bezetuko duzue, Madaria Galorretxe, Ekoetxe Urdaibai dagoen lekue. Horratzien urrun, baina zoriuen mendize. Eta hemen padura guztizen, erdi-erdizen, hori momentuen zaparra deitzelagaz, gure arrano arrantzalea. Buruetako astilleroa, eta holako dira harin beten dugu, ikusi dizuen zelako lekuen bizi esan gure arranoa. Bajatu duen raportxu bat, ez lortzen, baina bai, hor txetxeko. Eta guk guazen, zuzenekora, ze hoi momentuen, seguruenik ja, ama jarriko zan Landa, txiken lanien, eta ikusi da egun, zelan itxira esan. Beitu, zelan babesten da esan, Burreratuko gara, eta gurego, danok, jarri eman zapurtuak, gurego danok fijatie gauzatxo batetan. Guk badakizu da, euriz eitzen dagoen txubazkeroak edo aterkizegaz ibiltzen gara, ezta? Arranoak eure berezko goretez bat dekoie. Bakoie berezko txubazkero bat eta urak irrizte itxetze, bere lunetatik. Urbiluko gara eta zuen fijeu zelan urtantak iez itxotzen eta txitak azpizen guztiz babestute dagoz. Tantanipe etxakie aieretan. Beitu, urbiluko gara ikusteko zelako lumagielan eta zelan irrizte itxotzien horri lumak, horrek urtantak, burua entzadeu, baina guazen ikustera lumatan, ikusten duzue, ez totzela guztitzen, ez diela busten. Luma oso bereziz edirez eta eurek igurtzi etxen dabez. Horrelako, horizo berezi batega zeure sortzen dabena eta urak irrizte itxetzen. Hemen ikusten duzuez, zelan gelditzen jarrizan, tanta horrek. Eta hemen, klaro, hause, Landa, enie edo ama, kenduko nazen bitxik, zer ez delan ez dugu ikusten dugu. Erritxik kenduko naz, eta hemen ikusten duzue, klaro, atzogabaz ez da nik elorri zuen, baina hemen trumoi itzela bota eban. Trumoie, baina oinestuek, tximistak, zaparra da itzelak leku batzutan, eta gaur gabien lan gogorra aukideu, honek arrano arrantzaliek eurek txitak zaintzen, eta hori ikusten duzue apurtxuek nekatute, eta holako siesta batzuk ere eitxetxuz, garan begizek itxitxe, begi hori zeke, fije duzari, baina hori, tranquil dau, zaparra azpizen, erdilo, txitak jaboten. Baina bintzek, eukidugu aukerie hori txitak ikustekoa. Hori bai, badakizue, galderak eta itxik gure gozuez, badakizue nondik egin bideo zuen, txatetik. Oin, egin dutzuet gauzatxo bat.
erakutziko dutzuet, ze hori ja, nik gordetan egotan, zelan, hortxe kolokaten dutxuz, txitak ondo, ez busteko, eta itxiko dut hau imaginamen, baina nik hori erakutziko dutzuedaz beste gauzatxo batzuk. Erakutziko dutzuedaz, pasauko eta gora, zelan sortu zen proiektu hau, eta zelan hasi ginen gu arrantzaliekin. Tita baten, 5 minutxuen. Behitxu. Erakutziko dutzuet proiektua. Importantia. Bueno, lehenengo esan bia dutzuet. Arrantzali direz, hegazti batzuk arraparizek, beste arrano guztizio moduen, baina nahiko berezizek. Eta euren berezitasun handizena da, arraine baino ez da dena jaten. Elikatzen direz, batez de arrainekin. Beste zer ez da den jaten. Hori bai, diez superabilek horrek arrainek arrapetan. Eta arrapetako erakutziko dutzuet ontxe bideo-txubet, zelan egazti bat, zelan arrano arrantzale batek arrapaten da bezan arraine. Ze honek zerutik arraine ikusiten dabe eta bota egiten dire zuretara. Eta hori erakusteko dekot amene bideo-txubet eta erakutziko dut ontxe, bat, bita, iru, izten badoste, segundo bat, ze hemen botoi asko dekodaz, botoi asko dekotez, eta horrekaz botoietan azkenean batzutan liau egiten az da, behitxo, ontsi ikusiko zuen, arrantzalie, zergaiti deitzen den arrantzalie. Hor doie. Amen. Hortxe ikusten duzue, zerutik zelan ipintzen den, eta hor platusa bat, uretan. Eta halako baten, zerutik kapaz da ikusteko arraine, eta botaten da batzutan 50 metrotik zuzen zabaltze dutxuz beran atzaparrak eta uretan bota eta rausta harrapaten deu behitxue, zelako platuzie. Hemen harrapatzen deuz Urdaibain platusak, lasunek, muxarrak eta hainbeste arrain, baina arrano hau bizi da 100% arrainek harrapatzie. Horretarako dekoz beran atzaparrak eta horrekaz atzaparrakaz, kapaz da amuen moduen harrapatzeko horrek arrainok. Hemen galderatxu bet egin dozue, eta esaten dozue, ia zelan lortuko den umieri pultzera jartzie. Pultzera barik guk erastunek esaten dugu. Eta, behitxu, komentanko zuen, oin kunak, edo Jesus txitak, jaizio barri diez, eta ondinok ezin jake jarri ezer. Baina hemendik hilabetera, eurek 4 aste edo 3 aste dekoi ezenien, egingo dugune da urreratuko gara, abizara, eskilara bat ipiniko gu, eta eskilaratik hartuko dugu txitak, ja, kaskondute egongo direz, ja, handitxute egongo direz, numatute, eta jarriko txague erastunet, koloretako erastunet. Ibetxu, segundotxu bat emoten bostazue, erakutziko zuen, horretariko barra bat. Ibetxu. Hemen, jarriko naz, segundo batean, hemen nire arpeize, izten badozte, segundo bat. Galdetzen duzuen bai, bizen bitxartien esango zuez, zenbatekon ego punta batetik bestera. Metro eta 70, metro eta 70 sentimetro. Osa, que pentsa, zuek eskuen zabaldu eta gitxi gora bera zeuen eskuen zabalerie. Eta bitxu, hau da, erastun bat. Erastun honetan, jartzen dago letra batzuk, kasu honetan PU, ez dakizen ipiniko txagun, eta hurbilduko gara eta horrelako alikate batzukaz eta hartu txitak, jarri eta barriro be, abizan itxi, aldanik eta harinen, eta guk ospa. Eta hori da, egingo dugune ametik 3 bat astetara. Arranoak, ja, handitxute dauzenien, eta ikusten dugunean aurrera doazela. Zego dinok, jaio barri dauz. Jaio ziren domekan, goizeko zeirek eta larenak inguru, lehenengo arrano bizek. Eta ondino falta da, 3. arrautza bat. Eta 3. arrautza hori gaur, bizer, etzi jaio lehi. Edo, igual ez da jaioko, betxu, ontxe altzera, ja, betxu, zelako suertie, janari zen ordue. Betxu, ekarri otzo, bustan baltz bat.
zelako kasualia, betxu, erditxek endukona, zolan hobeto ikusiko gu. Hau, betxu, erakutsi behar notzuen bideo bat egaz, baina zetako, ze hemen ikusten dozuen, betxu, bikotie, roi, etorri dana arrainegaz, dekola erastun horize, eta beste metalikoa, eta ontxe jaten emoten txitari. Landak emotetzen normalien, zati txikitxuen kendu, eta behitxu zelan jaten daren txitak, Hau ikustie oso gatxara, baina bitxu, suerti eukin jogu, eta hor ikusten diez txitari, bata bestie baino lehen hau jaizonikoa, eta batak indar gehiagoko bestie paino, baina, bitxu, gitxike, hortxe, traka, barrure, ontxe datorai, beran haitxe, bitxu zelako horre deko izan, atzaparrak eta honekaz kontu zibiltzeko da, bitxu, hortxe dago. Hortxe ikusten duzu zelako erpiedeko izan. Eta bitxu, galdera ona. Segaitxek ekartzen daben, arraina beti buru barik. Zue pentseu ekartzen badau arrain bizi dauen arrain bat, hori arraine ibiliko da. Abizan, seguramente, saltoka, bustenagaz batera eta bestera emoten, eta kasu batzutan, arrain handi bat bada, kapaz da txita bat hiltzeko, Eta txita bat abizatik botateko. Orduen, horre etxi normalien hilde ekarten dabez, baina batzutan, bai, etorten dizela, behitxu ze ondo, bizek eskatzen, eta ama jatekue emoten txita, goze diren txitari. Goizien behan dabe, goizien eukidabe gozarize, eta hau, amaiketako abaria bazkaltzeko ordu esango behinte dela. Hortxe ikusten duzu ez, bat ariemon, ez da bena gure bera jaten deu, oso ondo, dana jan bier dabe, eta beran amak, bebai kontrolatzen dugu batzutan, zeineri emon bitzon, eta zeineri ez, bat handitxu hau bada, besti epaino gehiago jaten dago, eta saiatzen dana da amaganera, arantzari barik emoten, ze arrainek arantzak deke ez. Eta hortxe ikusten duzu ez, zelan bizek, gitxike, tripie beteten da bizen. Hoi ikusten duzu izan txita honek, egun gitxi barru, adios, hori handizia izen da. Egun gitxi barru ja lumak agertzen hasiko dira, eta ikusten duzu bata beste baino iliuntxua badala, eskubakoa, eta hori be, izen lehi, bata igualarra, edo nire izetia, baina gube, pilo bat ikesten gauz, ze ez dakigu seguru zein danarra, zein dananie, ze hone gauzak ikesten gabiz horrelako kamarak dauzenetik. Zenbat jaten den, ze arrain klase jaten den, gauza pilo bat aldiezena ikesi. Eta guk, geure etzietatik, zuzenien ikusi, betxu, hor batera itxe, garri da, erastun horize, N2 jartzen daren erastun horize. Hortxe, T06, landa izenekoa eta N2, arra. Gaur betxu, inoizkori suerte gehien adekogu, ze kapaz gara ikusteko zuzenien hone gauzak. Naiz eta hori zaparra gehizen, hemen, lehenengo jatordue importantiera. Eta hortxe dabiz, emoten. Eta hori bai, lurrera jausten bada zatitxoren bat, ez totzi barriro emoten, beran amak jaten dago. Eta ikusten duzue, bakarrik, oingoz behintzet ikusi dugune, amak emote dutze janarize. Oso irudi politxe koinarte, ikusi bako irudizek nun eta urdailai. Zuen etzietatik gertu, horrein gantxe jago, baina, bota du. Arantzan bat edukiko dan, baina, gazen urbiltzera, gure txita potxolo honeri, batzuk esaten dabe dinosaurien antza legoela, baina hortxe ikusten direz, nik uste dut dabilela, arra, roi, aterki moduen eitzen, amak jateko emotetzien bitxartien, ikusten duzu, batak tapa egiten deu, bizek elkar lankidetzan, lankidetza itzenean, eta hortxe ikusten duzu, arraine, gero eta txikizagoa. Gero, klaro,
emango dotzi jatekoa, baina, gero, eure pejanen nire gabe. Orduan, amak, gero, berandutxo hau, arrainen zati batzu nik uste dut jango da bezala. Oin, txiken bierra, bakarrik izango da, bakarrik izango da, jan, balo, galdetzen duzku edo bai, ia txikak janaria azikeratik normal jaten badabe, eta bai, txika kasu honetan normalian, txikak azikeratik hasten diez arraine jaten. Hori bai, zati txikizetan. Gero, berandu hauia, zati handizek itxiko hotzi ez da, eurek izango dire kapaz apurtzeko arraine, eta bitxike jaten joateko. Baina, printzipioz, hori momentuz, zati txikizetan jaten. Eta ian ikustu eta nondik itxire, kapo bindiko da bezala, uste dut, ze, euri zaparra die, gero eta haundizia da, baina, bueno, hortxe, roi, aterki lanak eitzen, eta landa, enie janarize emoten. Hortxe ikusten dugu, Urdaibaiko arrantzalian familize kompletora, zuzenien, gure kameratatik, ontxe momentuen. Oso, irudi politxek. Eta hor, haitxe eta ama, eurek txitak, zaintzen, estaltzen, eta jateko amaten dutzen nien, nik uste dut, siestarako orduen izango dela. Eta hori, harinari, honetan dutzuet, zelan izan zan hau proiektua, eta ze gaitxik egiten dugun proiektu hau. Eta horretarako erakutsiko dutzuet, noiz eta nun hasi ginen proiektu honegaz, eta urreatuko gara leku urrun batera, segundo bat, engotau, elkarko, eta joango gara kilometro batzuk urrun. Joango gara behitxu, Eskoziar arte. Amentxe, Eskoziako lurretan, 2013an gauzatxo bat egin gendun. Gu gure gendun hemen Urdaibain, arrano arrantzariek barri dobe txitak egiten hastie eta ugaltzen hastie ze aspaldi zen desagertu egin ziren, 100 urte izango direz, gizakizek segidu ibazen, eizatu ibazen, eta beraien abizak zelan diren oso deigarrizek eta deusestu ibazen. Eta orduen, hemen behintzet Euskal Herritxik arrano arrantzariek desagertu egin ziren. Orduen, gelditzen ziren arranoak, Ipar Europan, Europa erdialdien, Eskandinaviatik bai, eta orduen gure asmoa izan zen, proiektu bat montatzie, barri dode arranoak hemen abizak eitzen hasteko. 2013an hasi ginen, egin gendun, Foru Aldundizegaz eta Eusko Jaurlaritzagaz hitzarmen bat, eta baitxe hitzarmen horretan sartu gendun Eskoziako gobernue. Zetako? Ze Eskoziako lurretatik ekarri gendu zen arrano txitak Urdaibaira. Hemendik ikusi, hau da Eskoziako Highlands deitzen da, eta hemen basotxo honetan, pinaditxo honetan, hemen ikusten dugu borroso, baina abiz handi bet. Hortik abizatik, etorri zen roi. 3 aste eukazela. Ondino txikitxoa, eta, bajatu genduen abizatik, Eskoziako lagun batzukaz, eta kasualidaz hemen ikusten duzuen gizon hau, deitzen da Roy Dennis. Eta beran omenez ipinitzagu Roiri izena. Eta hemen ikusten duzue erastune jartzen arrano txitari ekarteko gero Urdaibaira. Sartu gendu zen. Lehenko, abioi ez etorri ziren, Aberdinetik, Hidrotik, Barajasera eta Barajasetik Urdaibaira. Horrelako kutxatan sartute. Hemen, barri dobe, pixeu, betxo hoxe da Roi, gaztetxo izen zanien, ondino begizek naranja kolorekoa. Eta hemen, gure lankide batzukaz, pixetan, neurriz ekartzen, eta sartu gendu zen, jakin deitzen da zen, horrelako kaixola batzutan, eurek gu eskaitxo ikusten, baina guk jateko emoteotzagu, zaintzen dugu zitzen, eta eurek ikusten dabe ingurue, Urdaibaiko padurak. Eta lortzen dugune horregaz da, garai horretan, eurek pentsatzie, Eskozian barik jaizo dizela Urdaibain. Eta esagotzu zerretxik, zebero honek arranoak eskapa ingo dozkue.
Guk horretarako lehenengo jateko amomitzague, kristal batzutatik eta ez ikusteko gehu. Bueno, gero, hasiko direz eta hasten dizenien lehenengo hegaldize egingo dabe, eta hauxe, Roiren lehenengo hegaldize. Kaioli ezabaldu eta Urdaibaen Emonban lehenengo hegaldize. Hauxe da Roi, arra, N3, gaztetxo esanien, hauxe be bai, mundeka atzin dekola, honek direz, gaztetakoak 2013ko argazkizek, Hemen barriro arrainegaz, eta hemen bere kuadrilegaz. Batera soltagendu zen arranoakaz. Gero, klar, guk jarraipenak eta itxen gendu zen, irrati bidez, GPS bidez, batez be, jakitzeko honek arranoak, hemen txerroi barriro be, betxuen metro eta 70 puntatik puntara, nondik nora ibiltze ziren. Eta hori bai, ailegaten danien iraila edo urria, honek eitzen da da migrazioa. Eta migrazioan joaten direz, gure arranoak normalien Senegal, Afrikako, Senegal ingurure, Gambia ingurure, batzuetan Malira be bai, eta hortxe pasetan dabe negue. Gero, bueltan abizi egitera barriro Urdaibaira etorteko. Eta hori da, guk gainera jarraipen egin gendun, ez pentseo. Gurreratu ginen be bai Senegalera, gure oporretan, gabonetan, gure arranoak bizitetan. Eta zoragarri zen leku, ez bakarrik arranoak ikusteko, arranoak eta mota guztizetako hegaztizek, Senegal, horrelako zuhaitz handizikaz, jentie be oso jatorra, hangoa, eta, bueno, arrantzaliek, eurepese, arrain asko deuke, horregaitxik, arrano arrantzaliek joaten dire, eta honek direz, arrano arrantzaliek handeko izan lagun batzuk, ez da, horrelako Martin arrantzale berezi batzuk, horrelako hegazti, zoragarri batzuk tropikalak, benetan politxek, Senegalen pasetan daben egunetan. Eta, klaro, gero, gure izaten dugune da, barriro be, bueltan etortie. Eta, igaz, bueno, Roik esango dutzu 8 urte dekoz, eta 5 urte daroaz etorten, urtetik urtera. Eta, 5 urte ez, 7 urte daroaz, etorten urtetik urtera. Eta igaz, topaban bikotetxo bat. Topaeban Landa izeneko eme bat, hemen paloan eskumatara ikusten dana, eta berakin, erro jauziran, lortu da bikotie, eta aurten Afrikara joan ostien eta Martizen etorri ziren, guk ikusi dugun abizia horretara, abizie konpondu ben, eta hortxe ikusten dugu zen irudizik. Honek, Roi eta Landak, Roik eta Landa lortutako lekue. Hemen, ontsi ikusten dugu moduen, txitak jandabe, hemen ondakin batzuk itxidabez, hemen, bustan baltza, edo, erdeaz, moxarratxu edo deitzetzien, baina bustan baltzan arrastu batzuk itxidabez, gerotxu hau, seguramente Landak berane baskarize jateko. Galdetzen duzku ere, ia arriskutsue bada bertako estan espezie bat ekartie. Arrano arrantzaliek esan bidetut bertokoa dizela. Gertatzen dena da guk geuk desagertu arazi dugu zela, baina oin, berreskurapen proiektu baten bitxartez, barri dure da. Eta bertoko espezientzako, ez, nik uste gehien sufriduko da benak, bizela arrainek, baina, arrainek geu bebai harrapaten duguz, eta ez pentsatzen, arazo askori dani. Arrano arrantzalien direz, amengo espezie batzu. Naiz eta gure erruz, desagertarazi genitxun, oin dala 100 urte. Beraz, oin euren lekuen barriro be hartzen dabiz honek arranoak. Eta amentxe ikusi duguz, zuzenien, honek arranoak. Eta, klaro, ontxe, gure arpizia jartzen bot, Eta ez gure amaitxu, gauza bat esaten. Dana bestotzu eterakutziko, gero zuen etxietan sartzen basarien web horri zen, gure web horri zen, bercenter.org, hortxe ikusi aldo zuen, zuzenien, interneten bitxartez, YouTubeen bitartez, zuzeneko kamara. Esan gotzu zuen irakasle epe bai, zela nahi, eta jarraipenak eitzeko.
Nik neu gauza gehiagorik ez dut esango. Espero dut, disfruta duzuela apur bat, ganera gaur, zuzeneko izen da, ze eukido material pilo bat, bazelan emotetzien jaten, da bestie, baina ez dut biherri zen, ze ikusi dugu, benetan zuzenien. Gure esperantzien, datorren hilien erastune jartzie, arrano hori, eta arrano honek hasi egingo direz, abuztuan lehenengo hastien, salto egingo dabe, abizatik salto egingo dabe, lehenengo egaldizek egingo dabe zurdaigain, eta irailerako agur esan behar ze irailen, segurenek, joango direz Afrikako lurretara negue pasetan. Eta gero, datorren urterako, ondino jarraitzuko zure ikastolan, eta hortxe, itxaroten egongo gara martxoan, no zetorten diesen barrio be Landa eta Roy, eta regenia ez dut esan, Landa da Frantzian jaizotako eme bat, 2013an, ez parkatu, 2018 zen, beraz dekoz 3 urte, Roik 8, eta suposatzen da, bikote moduen jarraituko dabela, amendik aurrera, aurten ataraten badabe, datorren urtien de bizi badirez, atarako dabe, orduen, zubertigaz, datorren martxoan be, itxaroten egongo gara, bikote polit oneri, ontsi ikusten dinez hor, eta ez da gure amaitu, gauza bat erakutsi barik, ze, klaro, amengo guk eskolakaz eta asko lan egiten dugu, eta eskola asko zuen moduen, arrano arrantzaliagaz eta lan egiten dabe. Eta badau, badiez urte batzuk, bertoko eskola txikizen artien, Montorre eskola amene artiakue, eta Urretxindorra eskola musikakoa, horren artien sortu zen kanta bat arrano arrantzaliena. Eta amaituko dugu kanta horregaz amaituko dugu, eta gero gutariko batzuk seguramente ikusiko gara barikuen. Baina da, kanta bat, eurek eskola uniek eñikoa, eta gainera kanta bat, gure jarraitzaile batek bai egindako, Unai Egia, kompositoria da, musikoa da, irakaslie, musikako irakaslie, eta berak komposatutako kanta bat, eta uniek, edo gazte guztizek, abestutakoa. Jarriko dutzue, hau, galdetzen dozku bebe bai, Roy eta Landa batera joango badireze Afrikara kunakaz da, ez, bakotxa beranbolara. Eta instintoa daige, eta instintoagaz, danak inguru bardinera aierako direz, baina bakotxa bera nahi dira joango da. Horrez danak ikusiko dugu, baina horrez ja irailien. Eta esaten egona zena, ikusiko dugu kanta hori, Unai Egia komposatutakoa, eta honekin nik amaiera emangotzat oneri saioari. Jarriko barrido mikroa miardan lekuen, emangotzat, oneri, segundotxo bat, presentazioari, eta nik gero arte esango dutzuet, ze ikusiko gara berton, espero dut guzti atzuela, harin eitzeko izan garan aurkezpentsu hau, arrano arrantzalien aurkezpentsu hau, eta hori, izan dako, txintxirrik astola batzuk, ikusiko zaitxuzte bigarren DBH-koak, barikuen. Bestiek, ikusiko gara beste donoz, ze gonbidatu zezauzie, ona etortie, Urdaibaira beste hegazti batzupe ikusten. Hementxe, irudi honekaz, abizia hau, eta Roy eta Landa abizian txitak zaintzen abizena, ordoi kantie, zelan urteken daben, eta bidea, 1, 2, eta 3.